Osorio, San Pedro, Urdaibai, Hondarribi, Pedreña. Maniobra ostean Castro Oriori 5, San Pedrori 8, Hondarribiri 11. Ez dute utxegin. Ordoaz Castroko gorriak indarrean. Tatarteka ikusten da, Joseba Fernández. Animo batzuk ematen ere bai barrutik, Aitzea orain gora, 15 kilometro orduko, iparretik jotzen. 5 segundo Castroko Oriori. San Pedro Saspira, Hondarribi 11. Hor dago beste estropada, bigarren postu horretan norgehiago handiena ikusten da dagoeneko Castro polipoliki badoala, 3. luze honetan pizkat lanak errematatu nahiko dituzte eta orain arte ikusirik denboraldian zehar egindako lana eta daramaten abantaila horrekin eskutatik ez diola gaurkoak ere ihes egingo. Eta Orio neko txukun, hor bigarren leku horretan, lehenengo luze horretan aurre hartzea lortu dute, oso indartzu atera die, eta poliki-poliki beren lekua hartzen, atzo Pedreñan ere 3. egitea lortu zuten, eta poliki-poliki gora doan taldea bere helburuen barruan badakite joxan nolazkoa ze mutil dauzkan barruan, eta nik uste dute etekin polita ateratzen nahi dela barruan daukan jendearentzat, Posi joango dira orain, Oriotarrak lanean ikusirik post segundora, eusten ongiari direla, eta hemen Garmendia, erabat makurtuta, eta Castroko gorriak buruan. Ikusi, likoteraren referentzia. Garbi, bekaldetik, La Marinera, gero Horiak, hemen Hondarribiarrak, 13 segundoko atzerapenarekin. Josan Piñeiro, San Pedroko ordezkaria gurekin, Patxan, egunon? Egunon. Estropada gogorra gaur ere, Orio ere aurretik, eta Castro badirudi badoala, betiko kontua da, gaur bandera urruti xamar geratu zaizuen, orain gozbentzu. Bai, gaur ere Castro joain da, eta bueno, Oriokin salegin egin behar ditugu bigarren postuan lortzeko. Aber nola goen, zaila da, 4 segundo atxetik gazela, eta aber zer gertatukan bukaeran. Ze gertatu da gaur, batera eta bestera ibilizarete batez ere zu, ze tensio izan da gaur hemen, abisuak eta gainerakoak? Esan ez, bileran gauza bat izan dela, eta gero hemen beste gauza, arbetentzia jarri gute, zoia mugitxagatik, gero ere moen sartxagatik gure kalera hartxera gindotela, eta beste arbetentzia, olako gauza askotan ez dugu ulertzen, zergatik ez dela erabakitzen bileratan, baizik eta hemen momentuan, ez dut ulertzen. Horregatik astoratu naiz, eta gu eta Castrokoa eta besteak, eta... Lasaitu ba, gero arte. Bale, arte. Astoratu ez direnak arraunlaria dira, Castro 6 segundo Oriori, 10 San Pedro, 15 Hondarribia, luze honetan brankaz berriz egurra ematen gorriak, baserri. Eta Hondarribia horre, bigarren kale horretatik, lan asko egin beharra ikusi da horre, bigarren ziebo horretatik, beren artean 3 segundoko aldea atera direla, eta goain pixka bat Orio San Pedroko mantendu egiten dute 3ko hori, baina Hondarribia zertxo bat atzea geratzen ari da, Castro da, polik-poliki horre, luzean zehar segundo bat tartea lortzen ari dena, eta zailo eskutatik ezingo gaurko ikurrin hau ere. Estropadardiko referentzia ikusi duzue, baina orain erreferentzia laizzer izango dugu, berria freskoagoa, kanpokaldeko balitzetan 3. maniobra egingo dute Oresko txandako 4 traineruek. Castro badoa, Castro 8 segundo Oriori, 10 San Pedrori, 15 Hondarribiri, bigarren posturako izango dugu lehia Orio eta San Pedroren artean, baserri, ala iruditzen zait. Bai, orain arte niko parekatuta, Oriok tarte handizio izan du, eta horre mugitzen ari dira kronoak dudari gabe, baina lehia horregon daiteke, lehenengo puesto hori ziurtatuta dagolakoz, hor lehenengo kaletik Castroko gorritxuentzat, ez? 9 segundo, Castroko Oriori. 9 segundo, 3 traineru. Hasi dira maniobra egiten. Hor Urdaibai markatu du lehen 14 eta 48 denbora. Ikusi nola apurtuko duten hori. 14 eta 35 Castro. 14 minutu eta 35 segundo. Urdaibairen denbora 13 segundotan hobetu dute, Zarautzi 14. Hori 10 segundora, San Pedro 11, ea nola irtetzen diren biak.
nahiko parekatuak, irtera horretan. Eta Hondarribi 17 segundora. Erne, San Pedrok, nik uste branka hortxe sartzeko sorian dela, Oriorekin burruka izango du bigarren posturako. 11 segundora biak, Castro, Orio eta San Pedrori 11 segundo, Hondarribi 18 ez da posible. Datu hori okerra da 11, nik barne linean datu bat dut, pantailan beste bat, 17koa hori bai ona. Orain zuzenduta, 17 segundora Hondarribi. Eta nola joan den berriz, maniobra hasieran 9 hortxe eta orain 11. Hori eusten orain, 11 segundora bigarren, San Pedro 13. Eta bagoaz la marinera trainerura. Eso es, siguiendo. Pide a la gente. Lleva el bote. Ahí va Xavi. Olvídate de nosotros. Vale. Llévalo. Ahí va, mira, niño. ¡Hala! ¡Va! ¡Apagoriti, ¡Acábame! ¡Ahí! ¡Va! ¡Ahí! ¡Va! ¡Ahí vámonos! ¡Va! ¡Ya! ¡Sigue! ¡Ya! ¡Ya! ¡Vamos, Cebal! ¡Luismi! Esatzen ari da Jimeno. Arraunlaria sufritzen, baina erabat motibaturik. Hori da arraunean egite. 10 segundo hori, 13 San Pedro hori ongi eusten hor, 17 segundora Hondarribia. Eta badakite atzekoek ere, segi beharra dagoela, bestela tartean beste ontzia sartuko dira. Hor da Zarautz, hor da Urdaibai, hor da Pedreña baita ere, 20 minututik bera joan dira hori edanak, eta argi dago hemen puntua galtzeko arriskua galanta dela. Bai, handia dagoela, ikusi ze parekotasuna dago, hori jo Pedreñetu bai, gaurko estropa atzokoan ondoren punto berdinekin 50 zeuden, eta ez da txandako beste hiruak begiratzea zaintzea, baizik eta 12 talde daude, eta hemen dena zaindu gara daude. Eta zenbat ontzi estropada jarraitzen, horrezko txanda jarraitzen. Castro nagusi, 9 segundo hori, segundoren majandi orain, hori jok, 12 San Pedro, Hondarribi 17. Xavi, ayúdame. Manos, cuerpo, Pedrito. ¡Dennos! ¡Ahí va con ella! 50 metro falta dituzte. Bandera argi dago, Castro doala, hau kolpea berriz ere. Atzo bandera, gaur bandera, puntua pilatu. Estropada pare bat nik uste etxetik ikusteko moduan direla. Liga aurrez irabazite izango dute martxa honetan, Castroko hauek. Liga bai irabazi, baina estropada banderaz bandera, ez? Banderak etxera eramatea posgarri izaten da, eta pixka bat, horrek aukera emango dio, baldaketa batzuk egin, eta fresko dute, eta beste helburu batzuk, txapelketak, eta horreko lan egitea, ez? Txabe posi dago, badaki horrela jokoa ematen diola, zailkapenak duen zulo horrek, eta posi dira Castrokoa. Hemen da Mirotza ontzia, Irakoitz Etxeberriaren agindutara, bigarren tokian gaur. San Pedro 12, Hondarribi 18. San Pedro tarra. Hori eta San Pedroren artean burruka, eta eusten hori jo. Hemen dira Libia ontzikoa. Venga gora! Hor dio Garmendia. Oriorekin burruka ikaragarria, Orio 11, San Pedro 12, parean dira, Bai, ikusten da San Pedro hori, oso erritmo altuan, 39 paladan, alekin horretan, nekean ondorioz, naiz eta arrankada pixka bat motxago egin, erritmoa altxiaz, lortzen den ontziak gehiago ibiliaz, Castro berriz ikusi du 36, nik uste aurretik bere muru ikusteak ematen du lasaitasuna. San Pedro Orioren aurretik, segundutxo bat bai San Pedroko hori, hemen dator Castro, erne kronometroekin, denbora oso ona izango da eta. Zarautzetu Urdaibaik bigarren txanda hortan eskaini digutenen errepikabena izan daiteke San Pedro Orio San Pedro, La Marinera azken txampan! Amaitu dute! Dottore La Marinera, garaipen ikaragarria. Eta San Pedro, Hemen dator San Pedro, bai bigarren San Pedro, orain Orio hirugarren, eta Hondarribi lehen kalera etorri da, 19-25!
Castorentzat, San Pedro 19:15 bigarren, 3. Orio 19:17.